Bertako programa daukagu. Sorpresen aldeko bai edo ez? Ni beti. Bai, eh? Onak diren bitartean. Ah, sorpresa, sorpresa bai, da beti. Txarrak izaten dira ez ustekoak, sorpresak beti gira, onak. Bueno, hori begize. Ba, bai. Bai, da gustatu? Sorpresa onak, bai, bai. Gaur, bai, danok eratu hor gonbidatuta zauzi, eh? Sorpresa nok ekarreko digu. Bueno, eurek, zalantzabarik. Gure lehiakideak datozela. Datozela! Sorpresa, karrigo, zabigute gara. Ah. Naro Aider, Jon Asier, Ane Ainhoa estreineko zurekin. Gabon. Naro Aider, zango duz? Ondo. Neskak, bueno, beste programa bati aurre egiteko preseguru. Bai, beste batez. Amaikagarren programa, Naroan. Bai, bai. Bai. Aurrela badu Aider, bueno, ba, gauza handiak egiteko Justoa, bai, bai. Moduen, biluzen. Bai, bai. 1765 €, gure nesken marka gailu ban. Bai. Eta, ja hemen egonda, Naroa, suposatzen dut, ja, sakurako... Gogo batzuk badare, pixkat bai. Pabasotxu bat ere egonda, gaizki elitzatek etorriko. Gaizki elitzatek etorriko ez ez. Ondo, Naroa Aider, ongi etorri. Bai, eta zorte hon garbe. Bai, guk daukau sorpresa daukau zuentzat. Bai, eta hori zuen sorpresa. Bat aurrik usita genuen, bai. Baina uste dut beste bat ere badagoela. Bai, bai, detaile txiki bat ekarri dugu ordizitik. Ordizia errago egiteko zuek. Karri zeu, festanako zapi. Hartuko ditu txalo, gero bat, ez ez? Iepa! Bi esker. Bai, ez ondo, hau zer da? Ordiziarra gera. Ordiziarra gera. Hau ordizi, txalo gara. Hau zer. Esker. Hau zuek. Zerrik asko neskak. Bai, ane. Alare. Jantzi nahi dugu hau gero festetan. Ez dino, terregaluek ekarri maizen leku edo eta. Ah, baita, ere. Segi ekartzen, eh? Lehiak ideri esan, lasai ekarteko. Falta dena, zapi hau santanatan edo jantziko ba. Bai, bai. Uztalean. Bai. Joango gara, Ilazki. Horra ere joango gara. Ongi etorri izate, bai. Hori da, eskerrik asko. Jon Asier, gabon, zer moduz? Ondo, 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 ondo. Ze ekarri diguzu ezuek? Gu eskutsik. Aiba. Horrez, horrez. Eskutsik eta eskubeteta etxera bueltako, buelta egiteko esperantzan, ez da? Intentziokin. Bueno, momentu zondo ari gara, bigarren saioa, aurreko saioa lehenbizikoa izan da, finalera heldu ginen. 150 € eskuratu ditugu. Ondo, Jon? Afari bat oso oso bintzat. Afari bat biontzako badaukagu, bueno, helburu asko genituen. Tartean aipatu zenuten, bidean autoa ere matxuratu ote zen. Autoaren konponketa ja finantzatuta dago hori. Oindik ez. Bueno, 150 €, borra. Momentu parta. Bueno, gasolinara, venga. Baita ere. Asier, besta alde. Kozinatzea gustatzen omen zaizu asko? Bai, bastante. Bastante. Plater izarrik edo badaukagu? Dena ondo, baino. Dena ondo, apal, apal. Ondo, Asier. Ados? Batez, tortilla patatan ekon daitet. Bai? Bai. Tipularekin lan? Tipulakin, tipulakin. Bai? Asko. Asko, gainera. Oso ondo. Ba, gaurko saioa ere izan da dela tipula askokoa, gozoa, gozoa. Animo, bikote, zorte hon. Gergasko. Gure bikote berria, Ane Ainhoa, zemo duz, neskak. Ondo, ondo zen beharko. Ze argionako zuie. Bai, zer, ze humore edo zer. Bueno, Ane, lankideak, zarie. Bai. Errikiriek bebai. Baita. Azpaititik, zato zi, Bueno, ni azpiti arra naiz, baina bazpare, ezan berdet, eskitilen bizi naizela. Bueno. Eta zer moduz? Bazpa ere. Ondo. Bai. Oso ondo konpozatzen. Bizikidezan aurrera pausoak eman ditugu. Bai. Ados. Bai, bai, bai. Zumarragan? Bai. Hospitalien lanien? Ane? Emagina zara? Bai. Ondo, ze lan politxe, ze ardura, ze dana, ez da? Politxe ezatetan bezala, gauzak ondo dihustenin, oso politxe. Ja. Ze lan dihustenin. Ez dihustenin nahen ondo. Bueno, dena bezala. Ondo, eta aprobetxatu, agurtu berditu lankidie. Zalantzabarik. Haupa ekipo, Zalantzabarik. Bildurre zeuden ze zango otenun. Dena ona, momentuz. Bai, bazpare. Gero ikusiko du. Hori da, hori da. Ondo, Ainhoa mediku ez dugu bai. Bai. Ze moduz? Ondo. Lanien eta, bueno, esaten gabiltzena, dinot, erantzunkizune, bai, lanabe ikaragarria, zama laguntzen zuien, jendari, gizartari eta garreta dar. Animatu zarie, Ainhoa, zelan, minuzera etortzen? Bueno, aspalditik enaken gogue probatzeko, reto bat bezala, eta, bueno, kostain zait, bikoti bilatzie, baina, bueno, hane izan da segituen, animau ziten. Nio zertara gomez. Zel bururekin gatoz? Ondo pasau, esperientzi berri bat bizi, eta, bueno, azako iraztea dugu, perfecto. Mira, nolabait, gaur saioa ondo joan dadin, gu izango gara zuen emagin. Gu lagunduko ditugu, edo? Bai. A ber, baino erdik eta erreixamez, ez? Bale, ados. Haitxu? Gozo, gozo. Bai. Oson, ah, pentsadot. Ez. Bale. Animo, animo, zorte hon, eta erne, gaur, zakuan, 43.000 € dituguta! Bai, Ilazkiri bezalako irudi batzuk ere dugu daizkion. Bai, bineo, gau, erantzert, hartala bat ikusti erren. Ez, gaur saioa finago egingo dugu gainera, Ilazkiri, izan ere erne publikoa Trapagarandik, Franciscanas de Montpellier, ikastetxe piator. Hola, hola!
aplauso. Aupa! Basi egingo gara, arrastoak biltzen, arrastoak ditugu, arrastoiek bildu behar ditugu. Eskutatuta daukagun kontzeptua zein den asmatzeko, naroa, eider, lehenengo arrastoa, lehenengo taulan. Naturala da batzuetan, artifiziala bestetan. Ilea. Bai. Jon Asier. Belarra. Ana Ainhoa. Esnie. Pantailan zein mendian aurkituko duzu? Zertxoait? Ura. Ura. Mutilek? Elurra. Eskak? Probatu? Edo paso, estela? Mendia. Langilez josita dago. Naroa, Eider. Arrasto ona. Nola da? Bai, Naroa? Inurrin bizitoki ezagit. Ez, baina gertu. Jon Asier. Erlauntza. Erlauntza. Osondo. Hori bai. Ondo. Laura bai puntu bigote zuentzat. Bai, Naroak inurri lana egin du nola bait. Gero beste gazmatzezaten. Jon Asier, osondo. Bai, bazan erantzun erlauntza edo bombila azken momentuan biztuta? Ez, hori, hori. Ez, hori, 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 Mutile, bigarren taula, renengo arrastoa, bigarren taulan, batzuetan, bestetan, baino, motzagoa da. Ilea. Yeah. Ana Ainhoa. Eguna. Eguna. Naro Aider. Bizitza. Bai? Korrikalariak obsesionatuta dauzka. Bidea. Ana Ainhoa. Markak. Naro Aider. Bai, bikote? Lasterketa. Ari gara, eh? Gerturatzen. Erlazio askotako hirugarren kidea da. Ondo. Zara zu, hau da. Bai, izan. Ana Ainhoa. Paso? Paso, paso. Naro Aider. Abiadura. Abiadura. Mendian asko galdetzen dugu beregatik. Lotu aurrekoak ere. Jon Asier. Zer? Bidea. Ez. Bidea. Ana Ainhoa. Nora bidea. Hortxe gabiltze, Naro Aider. Ordua. Bale, bale. Erregela batek eman dezake bere berri. Son hau. Luzera. Luzera. Neurria. Ez. Bero gabiltze, eh? Koordenadak. Ez. Naro Aider. Denbora. Ez. Batek kilometro du abizena. Zer da? Jari gara. Distantzia. Distantzia. Osondo, alako barra, bai! Bai! Berrogeita barkuntuk gehiago zuentzat. Harremanak, distantzia... Harremanetan markak txartu ez, eh? Bai, hori, bai, Erne, abia durarik ere ez, mesedez? Ana Ainhoa, ia puntutxu batzuk. Hiru garren taulan, lehenengo arrastoa. Belaunaldi guztietan egonda bat. Siglo guztietan bat, enanismoa. Bai? Esan. Enanismo bat. Naro Aider. Aizu, paso. Paso. Jon Asier? Moda. Ana Ainhoa, zu zeu izan zaitezke? Lenguzua. Adibidez. Ama. Jon Asier? Laguna. Film horren atzean ere, bada bat. Filmekin lotura. Ama. Zan badago? Zuzendaria. Izarra. Ziur bat duzula inguruan. Laguna. Paso. Jon Asier. Gioia. Lotura izan ezak, eh? Durangoko azokan asko aurkituko dituzu. Zer da Durangoko azokan?
Hane? Abe... Abeslariak. Ez da? Abeslariak. Idazlea. Osa da? Eskiba. Iguro gai puntu, nara gai berzuentzat. Hane, zalantza pixka bat ere indu horrekin baina. Osa hartu, hori pentsaudet baina. Beldurri gabe, eta beldurri gabe orain. Imintzi batzuk, nara gai der. Hartu lekuan mesedez. Ion asier bestaldean. Markagailuak ea. Eta platoa bera ere pixka bat berotzen dugun. Hau pala ukoaten. Montelier, eutxigoiari. Demora. Eta hasi. Itzegin. Itzegin. Barre egin. Monologoa. Ba, antzekoa. Txistea. Ba... Broma. Humorista. Txiste kontatzea. Txiste kontalaria oso no. Ojerak. Bai. Baura. Egin zurdu. Baizki egin. Ea, binaka. Ah, cinema, es. Taxi. ¿Ves? Autochoque. Bea, bero. Barraca. Asier, bai, bai. Eta, zertan ari dira. Umea barraca. Barraca, bai. Tic... Zer egiten? Txartela erosten? Tiketa erosten? Umea txartela erosten, barrakatako. Barrakatako zer da? Barrakatako tiketa. Ficha. Ficha. Ficha, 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 Umetan altxorra handizena delako barrakatako fitxek nik zemat klikakakakla. Eta gogokoena barraka bat horrela ipatzekotan. Autotxokek. Autotxokeak, eh? Baina, etxepe, bai. Egurra. Bai. Irurogeina puntu, hau bezuek. Txalo, txalo! Jona Xier, horzen autotxoketara hartu lekua. Hane, Ainhoa, bezaldean zuek. Kaso honetan ere, emagin lanetan, ea puntu batzuk mundura egartzen ditugun. Ozeago beharra. Depora. Pentsatu ondo, eh? Así. ¿Tú? ¿Chofer? ¿Chofer rata? ¿Cartela? ¿Cartela que gustan? Es. ¿Cerda? Semáforo. ¡Bai! Ah, vale. Ah, semáforo. ¿Eran? ¿Ure? ¡Bai! ¿Cerda, Uri? ¿Café? ¿Cafetería? Es. ¿Sardu? Es. ¿Ure? ¿Ontzibat? ¡Bai! ¿Charrua? ¡Bai! ¡Bai! ¡Bicharra, charrua! ¡Ah, vale! ¿Eta bigarrena? ¿Iru garrena barkatu bikotean? Pintz pirzina ipintzia, pirzina egiteituna. Bai. Eta? Eta, Jesus. Ordaintzeuna. Klientia. Klientia, bezero, oso no. Artartu legua. Artartu leguen. Azando. Pirzinik? Ez. Ez. Inon ere ez. Baina bota duzue. Eta gaztie. Bueno, ez dago gazteita marri, gortarako ere. Jon, azier, pirzinik? Ez. Gordeta bezinon? Ez. Ahi, no, azuepez. Anketan ere ez, ze, galtzamuz eta etorri gira, eh? Hate, sasoia! Bueno, pirzinik ez da gorduen, bale? Puntu asko bai, iruro gehi nahi, upazuek! Zuen lana izaten da, ume jaio berriari belarritakoak ere egitea? Ni noiz behinka ipini ditut. Ah, bai, eh? Bai. Oin ja berez ez da onartu. Osta onartu eta hilabete pasabarte, eh? Asko ikasiko dugu bikoten egin. Bai, bai. Galde, galde, uste galde. Artu leku amezedez, naro ari derzuek bestaldean. Ida? Eta ia, beste iruko bat osatzen dugun. Demora! Eta si eran bigun, bigun. Bai. Hile Elena. Venga. Asi. Edaria. Cerveza. Txampaña. Bai. Eta? Kopa. Kopa. Bai. Beraz, txampaña kopa. Txampaña eta kopa. Bai, txena. Karratu, eh? Txiki, eh? Zer dari? Botella? Kuba, kuba. Bai, kuba, rubik, kuba. Bai, rubik, kuba, sondo. Bai. Eta azkena? Etxea. Bai. Zu? Jabea, etxeko jabea. Eta? Txailtzaia, eroslea. Inmobiliaria. Ez. Bezeroa. Kontuz haua, eh? Hane, haua, itxita, mese. Bai, bai. Etxe jabea, eta? Etxe jabea, eta ordaintzaia. Erosleak. Bailegua eman. Ez, bailegua ez. Alokairua. Bai, orduen? Alokairua erosi, alokairua eman. Alokairuan hartu etxea, etxea alokairuan hartu. Zein da? Etxeko jabea eta alokairua eman. Alokairua zein da? Alokatzaia, onda, alokatzaia. Errentzaria, bale, hartu lezue, bai. Bai. Bale. Ondo. Gure bizat alokatu gara. Gu behan egon gara, bai, zantzuten, ondo. Alokairuan dagoen etxe jabearekin. Bale, beste, iru, irurogeina puntu. Arri! Eroglifikoak, eroglien barri badako zu? Ez.
azken albistiek... Ez dakit nomiziden, alokairuarekin ere izan ditu gora bera batzuk. Zain jondo, eh? Nik uste kato batetako eroglioak. Abai. Eta zuek utxe egiten duzen bakoitzen egoten da. Lastan. Redakzioan. Beti kamerari bizkarra eman da. Esan doztiek atue makaldakola. Bai, eh? Orduen kontuz. Animo. Kontuz animo bio, eroglioarekin. Bai. Naro Aider, katarroarekin, eh? Katu katarroarekin, baina, bueno, eroglio minduta dau. Bera oso sensibilia da. Naro Aider, lagunduko txuti. Lehenengoa denpora. Bob Dylan. Kontua da Bil. Bob Dylan, Bob Marley. Bai? Dila... Zabal... Ja, asko gara. Bo. Bale? Bo. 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 Bolo. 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 Bale. Ah, hori bai. Bale. Bibob, gure Bibob, lagun Bob Dylan eta Bob Marley. Eta ikusten duzu letrak abanatuta ditugu lasken letra ez. Bo, lo dago. Bobori. Bolo, bolo. Oso ondo? Dylani itxi behar izan diziote begiak. Marley iri uste dut ez. Ja bazitu den horrela. Bueno, Dylan epe. Baita ere. Dylan be, erdin lo beti. Haze parea, egia esan. Bale, Naro Aider, bigarrena den para. Eman diesa joket ogitartekoari... Dusa... Ez. O, bat. Medusa... Ez? Zekin nola esatean. Euskera zula... Dutxaon... Ogitartekoari... Ja, medusa bestera batera. Moztura bat. Moz... Ezakit. Zena. Marmoka bat. Marmoka silabaka eta marrik ez. Moka dutxa. Eragiketa egiten dugu? A, ogaitxik aldatu, dutxo. Moka dutxo bat. Ogitartekoari. Buk bi moka dutxo ez. Bat, harrapatu dugu, berroita marrkontu. Onda? Jon Asier! Tortilli baino beto eroglifikoek hasi erredo hortxe? Ez te uste. Tortilli beto igual? Bai, bai, hobeto. Hori tortilli probatu behar du, eh? Ja, ba. Nahi zuen, hein. Erto, Jon Asier, lehenengo baden para. Ikusgarriak dira? Fi... Bai? Firru... Ia? Fiordoak. Ai, oso ondo! Ikusgarriak dira firru Ruper Ordorika, Ordorika behar genuen, eta ikusten zuen banatu eta daukagu erditik. Ordorika harikarik ez, fi ordoak biditugulako. Oñatia bat egin esan du hartzen, hau, zanantzari gabe. Ikusten duzu Ruper, oñatia aldean? Duz, bakarrik baino beste ikusi dut, eh? Bai, eh? Tarteka agertzen omen da, ez da? Hainik oñatik ikusi dut. Bai? Bai, bai. Jon Asier, bigarrena, denpera. Noiz argitaratu behar du? Txori... Ez, izpeleba. Bale. Bele, ah, lebe... Lebea. Bai? Lebea. Lebe... Lebe... Leberria, leberria. Bai. Bai. Belea, ikusten dugu txoria baino, belea behar genuen zehaztu, belea espiluan, eta akenduta bele. Alderantziz irakurrita, elebe. Eta herria behian, eleberria. Osando. Tortilla, bai. Eroglifikoak ere, bai. Egon puntu, mikote. Eroglifikoi aurre egiteko pre, seguru? A ber, ba. Guazze, lehenengoa. Denpora. Ez da bat ere. Talde bata. Txarra. Txarra... Ze talde da? Ra bai. Txa talde horretan. Ze zan duzu? Ra? Txarra. Txa talde horretan. Bai, bezaldien, eh? Ez da bat ere. Ez da bat ere txarra. Dupla. Taldea. Du pla, durik ez, pla. Orduen, plan, txa hori ikusten genuen, ra, plan txarra. Bale, hau berotzeko. Berotze ariketa izan da, hau. Ana Ainhoa, bigarren eroglifikoa denpora. Zer da zure ama? Abokatua. Bai, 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 bai. Hori bai. Aizki, abokata, tarik ez, abokatua. Ah, abokatua, sondo. So presente tortilla, harik eta osoan zehar, eh? Asier, zetan kera horri. Itxura hona. Bai, itxura hona. Marra, akaso? Nere hobea. Bai, bueno. Nere hobea, hori eta razoia. Osondo, Ana Ainhoa, berroita marpuntu zuentzat. Eta pintxotik pintxara, taberna batera goaz. Iaski, zaztikitxo bat heldu zaigu. Izar Mendigurenek helarazi digu, Laudioko taberna batean. Honako kartela ikusi du. Jai daukat, dio, desan du bat, ze, ondo, ez da? Zerbitzariren batean jai izan du, eta adierazina izan du. Gaztelerazko itzulpena ikusita ordea, mezuak, pixka bat ulertarazi nahi du, festetan, parrandan, jarrera desegokirik eta ez dela onartzen. Alegia, jai daukazu,
esan nahi zuen, horrela jarrera txarrekin, sexistekin, jai daukazu taberna honetan, baina naztu dira itzulpen egiterakoan, jai daukat nik. Horregaz jai daukazu, bai, jai daukat zer erradan. Bai, jai daukitzea, eh? Bai. Jai daukagu mi luzen! Zuek alako publiko fina izan da, Montpellier eta bestelako kontuak aipatu ditugu. Abesteko prestatu dute? Bai. Txon, egide. Eta hori? Men beste sorpresa. Zasofu iagarri dut! Ze hando! Zen batetan esan baitu. Bai, bai, bai. Egide, Zasofu, ya, lako batean ekarri barra dukazu. Amaik agarren programa dugu, ekarri, ekarri, ekarri. Gaur bai, oso ondo, eskarri kasko. Mi luzeko esku interpretatuko diguzu, ze jazz estiloa. Bueno, zehatuko nahi, zara, ez zehateratzen dan. Epa, nahi duzunean, Eider zuzenean. Amaieran propi egin du akatxiki bat gainera ulertarazeko, eh? Zora, harri, Eider, gorde saxofoia orain lazai, eta publikoak ere zuek badakizu ez zerbait instrumenturen bat edo jotzen? Bueno, batxalo jo orduan, animo! Zondo Eider, ba, bueno, ya saxofoi kontuak eta gaztu. Bai, bai, jazta. Naroa, zentra baitezen. Zuen, lehenbiziko eskua, lehenbiziko esaldia. Honela dio, gaztetasuna amets. Ia ba. Zemat irla daude, Seixeletan, 115, 40, 75 edo 50? 75. Ez? 115. Oso ondo, bizitatu ditugu. Danak. Eta, banan-banan. Danak banan-banan. Artuko genuke bai. Naro ari dara aurrera. Eta Erne, ze kendu dugu kuraiaren abestian? Urrun maitasuna, da urbi. Ta urbil zure mina, ta urbil zamina, zure grina, bioz mina. Zekendu dugu? Bioz mina. Ez? Zamina. Ta urbil zamina, egun sentian. Oh, ona. Egun sentian. Ari gara pixkanaka, segi, lanean. Zendo sartu da, nau, eh? Bai. Ze herritan dago emakume baserritarrak omentzeko eskultura hau? Dalma zedan, Ordizian, Gernikan edo Agurainen? Gernika. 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 Gain, Ordizian ez segitu. Ez, Ordizian ez. Bidare baino, oi ez. Zeta? Eta segi? Nola esaten da, utzia, zabarra, zestoan, garbia, largia, argia edo zargia? Bai? Largia. Errebotea? Largia. Pikain. Gaztetasuna, amets. Jon Asier, aurrera za? Aurrera, aurrera. Hauetako ze ikusentzunezkotan ez du parte hartu, Aneka Barainek ez du parte hartu, eh? Bi eta bat, sukalde kontuak, amaren eskuak edo jaunta jabe. Zukalde kontuak. Amaren eskuak. Oso ondo! Gide batez, Mick Jaggerrek elkarrizketa batean esan dagoa da. Hemen gordeta daukaguna. Jon Asier, tankerari hartu diogu. Ondio bez. Aurrera ba, Naro Eider. Eta musika pixka bat. Apa, Eider, esak zofo dira. Hei, lazer. Wau! Oso ona. Baina, ze urtetan argitaratu zuen Whitney Houstonek I wanna dance with somebody! Kantua temazo azuek esan bezala. Mila dira zireunda lauro gehian, lauro gita zazpian. Lauro gita maabian edo lauro gita maabostean. Bai, bai, bota un lauro gehi. Lauro gita zazpi. Oso ondo. Yes. I wanna dance. Ai, nire lehenengo maitasuna kantu honekin. Bai? Bai. Kirioak dantzan, eh? Pulsera bat emantzaten, neure izenagaz. Zu hori zan, pulseri emon, mutileri, hartzen bazuen, nobizuek, da, bueltatzen bazuen, ez ebez.
Bikote? Ez, oraindik ez? Aurrera ba. Ze filmetako fotograma da hau? Atzera etorkizunera bat, atzera etorkizunera bi, hiru, edo lau? Hiru. Hiru. Oso ondo? Hori da, jakintza, naro bai, erraz ondo. Eta honekin akaso, Mick Jaggerrek gaztetasunari buruz esandakoa askatuko duzu, eh? Edo ez? Mick Jagger oso gazte dago, eh? Bai. Dinot? Beti, ala mantendu, bai. Aurora ingo dugu, bikote? Bai, bai. Euskal mitologiako zein pertsonaiarekin dago zenidetuta Greziako Polifemo. Zezen gorri, sugar, basajaun edo tartalo. Bai, ez, ze hona. Bai, zantza badago hor. Basajaun, bale. Basajaun. Lotura bat, bai? Basajaun. Ez? Zezen gorri. Ia, hane, hainoa, bigarren errotea. Zugar. Tartalo da ba. Punturik ez? Ka bat bai? Nola du izena Sorotan Beleren abesti honek? Atalaiaren gainean aurpegia euriz guztia goizaitun hartan irten ginen berriata zonarekin dartxo eta mutil gazterik trebena. Nola du izena? Balea, atalaia, arrantzalea edo kaia? Arrantzalea. Ez? Kaia. Ia orain, hane hainoa? Atalaia. Atalaia. Aipatu ere egin dut, azeran. Bikain. Eta urrezko aukera? Esaldi askatzeko? Zaiako aukera. Bai, ia ba? Zintzoki nahiago nuke, 20 urte banitu. Zintzoki, bai? Eta zuzenki! Komo dinan eskak! Pasando! Gazte mantentzen da, baina berak ere nahiago, eh? Ogeita bueno, bai, betiko dilemi, 30 urte baina jakintza honegaz. Baita ere. Karo, dabana ezin da. Zer litzateke Mick Jagger orduan, eh? Jakintza horrekin, 30 urterekin. Buf, orain dau sexy, orduan. Bai, pentsa. Jon Asier, zuen sexitasuna erakutsi beharko du, zebe, bigorren eskuan. Ze buena da, esku hau. Idazleen eraginari buruz. Hau pasuek, eh? Ze urtetan estrenatu zen Loreak filma? 2002, 2004, 2008, 2018, ze urte izan zen? 2004. Hau pasier. No. Erre, entzun hau, Jon Asier. Hau sauna da, bino, Asierrek Nirvana da. Smells like Teen Spirit deitzen da Nirvanaren kantu hau. Zer da Teen Spirit hori? Kolonia, txampua, desodorantea, gorputzeko krema. Desodorantea. Bai. Osondo. Izen hona da, eh? Ba, beto hori. Bai, te, nera be baten... Smells like izerri usain baino. Ondo. Wow, Teen Spirit. Jo, nasi, erbazen aurrera. Zekentu dugu argazkitik? Eliza, erloju dorrea, zubia, etxe horratza? Zubia. Errebotean, eskak? Erloju dorrea. Oso ondo? Oso ondo. Eta horrekin, I, letra. Jon Asier, beste galdera bat. Nola, esaten zaio, bidai astaleari etxerri aranatzen. Kaneloa, bidailoa, zepeloa, faneloa. Zepeloa. Errebatea. Kaneloa. Beste errebate bat. Bai? Faneloa. Pasan da. Egera bidea egiten. Zeta. Aurre egingo dugu, Jon Asier. Musikari hauetatik. Nork ez du txistua jotzen. Jose Ignacio Anzorena, Juan Mari Beltran, Maio Jenart, Amaia Aroma. Maji hoien hart. Oso ondo. Abestu egiten dut da. Eta nola. Ah! Idazleen eraginari buruz. Bigarren esku honetan, aurrera guez? Bai, bai. Ba, beste galdera bat. Zeitz, gendu dugu Ruper Ordorikaren kantuan. Zare berdeak etxe zuritea horriak
jendarme auto bat bidean, kartean pasatzen. Apañati. Zer gabiltz, ardi artean, bildotx artean, behi artean, potxok artean? Bildotx artean. Bildotx. Bildotx artean pasatzen. Martin Larralde. Martin Larralde, zora garria. Larralde, honekin? Ba hortxe gabiltz, idazlen eraginari buruz, Katixa Agirrek elkarrezketa baten esandakoa da bildu duguna bigarren esku honetan. Jon Asier, beste galdera bat edo saiatuko gara eskatzen? Saiatuko gara eskatzen. Venga, venga. Gizartea ez litzateke berdina izango literaturarik gabe. Bai? Oso ondo! Oso ondo! Komo dina! Vale. Jon, bombilla biztuta. Erto. Ane, Ainhoa. Lehen lortu dugu bat, bai. Puntutxo batzuk lortzea ere komeni, hau zuen eskua. Hori da. Kozinatzeari buruz, takienak esan dakoa. Nork irabazi du Euskal Herriko aizkora txapelketa. Nerea Sorondok, Nerea Arrutik, Ane Zapirainek edo Karmele Gizasolak. Nerea Sorondo. Rebotea? Nerea Arrutik. Zuzen? Ese. Aurrera. Musika bizka batekin. Oso ona, baina ze talderena da kantu hau. Ainhoa Larrañaga, A2, Eire edo Alarma Morea. Alarma Morea. Alarma Morea. Ez da zuzena. Bai? Eire. Eire, Zumaiarrak. Ondo. Ane, Ainhoa. Ia ba. Zein da mapan markatu dugun herrialdea? Bangladesh, Nepal, Pakistan edo Myanmar? Pakistan. Hau pasu behar, neskak. Ondo. Eta puntutxo batzuk irabazitu. Te. Aurrera? Nola esaten da, aserre bortzirietan? Setan, metan, lotan edo betan? Betan. Betan. Errebotea. Setan. Oso ondo. N. Kozinatzeari buruz, dakienak. Javi Rivero, haunak. Esan dakoa. Azkatu nahi duzu, eh? Hora indik ez? Ez. Ane, Ainhoa, zuekin aurrera, ba? Ia nute manazu. Epa. Ia ba. Bai. Zein da aktore hauetatik zaharrena? Bai. Keanu Reeves, Julia Roberts, Kate Winslet edo Tom Hanks. Tom Hanks. Hau bat ez. Lurita zazpi urte ditu. Ba, ba, sondo dau. Bai? Oh. Oh. Kau, nietzatu ingizan dara, sondo dau. Baiza. Bueno. Eta txarra izu. Ane, Ainhoa? Zai hau, porque ez den zea. Zai hau? Bio batek? Ez. Edo? Egon. Zuka, a ber. Bai? Bai, izan. Zai hatu ba? Zukaldea, pertxo, nak, po, pertxo, nak, vale, venga, burren guen. Erdi bideko zaiak ere izan da. Oh. Zei egingo dugu, puntuak horrein ikere jokoan, komen izaizkiguta. Michael Jacksonen ze diskotakoa da kanta hau. Kaltzetin zuri zepako zu? Da, egia, egia. Dangerous, Off the Wall, Thriller edo Invincible. Come on. Dangerous, zango deo. Ez. Ofiziarrek? Bai? Invincible. Erantzun bat? Invincible. Not. Off the Wall. Oso ondo. Oso ondo. Jo, Dangerous bizkun nautak edo oso ondo dau. Erre. Eta? Saiatuko gara. Ia ba. Zukaldea, pertsonak zoriontsu egoteko erreminta da. Faa.
Asier ere jabetu da, orain Jon ere bai. Konturatu zarete guztiak agertuta. Akatsu bat hor. Egon direla. Ane, Ainhoa, zuen aukera? Bai, gure aukera. Bale. Ze ikasketa egin zituen Sustrai Kolina Bertsolariak, euskal ikasketak zuzenbidea, irakasletza edo ingeniaritza? Zuzenbidea zinean. Zuzenbidea. Oz, ondo. Bide zuzen hartuta zuek ere. Eta orain, aurrekoen akatsitatik ikasita. Egiteko. Bai? Sukaldea, pertsonak zoriontsu egiteko. Erreminta da. Erreminta. Ba, komodinei dagokienez aldeak, baina puntuetan bebai, orduan ia zagertatzen da. Naroa, Eider, txarto bez, komodin barik, baina txarto ez. Amita kontzertu sortzi zuzen, ondo dakizuen moduan, lehenengo taulan munduko estatuak edo herriak dira. Hori da eskatuko duguna. Aukerak. Bihar, begi, isil, izena, malda, sugeak, mutur, laguna, maigabe, arrazoi, gona. Munduko estatuak edo herriak dira. Sortzi zuzenak dira eta hiru okerrak. Malda. Indian, zuzen. Jon Asier. Begi. Begi. Kroazian dagoen herritxoa. Ana Ainhoa. Gona. Indian hau ere. Naro Aider. Laguna. Kaliforniako kostan dagoen iria. Jon Asier. Isil. Isil. Mexiko nau. Ana Ainhoa. Bihar. Indiaki aldean. Naro Aider. Mutur. Sri Lankan. Ba... Komodina. Jon Asier, erantzun zuzen bakarra daukagu. Komodina, erabilita, zebek eskuratuko duzu, eh? Izena da. Izena, erabilita, puntu. Ikain. Oso ondo. Jon Asier, bigarren tabla honetan, Teoren liburuen izenburuak dira. Hori da eskatuko duguna. Teo eta bere arreba. Teo entrenamenduan. Teo jolas parkean. Teo hile apaindegian. Teo erosketak egitera doa. Teo telebistan. Teo eta bere txakurra. Teo umezain. Teo gaixo dago. Teo mozorroturik. Teo udalekoan. Mozkortuta ez, mozorrotuta. Bai, bezalez. Jon Asier. Teo gaixo dago. Irakurrita, Jon? Oso gaizi pasanen. Hau irakurtzera doan. Ana Ainhoa. Teo jolas parkean. Ez naztu Teo goazen parkera lanarekin. Naro Aider. Teo hilea paindegian. Irakurriko genuen gustora, eh? Bai. Ze badago hor zer moztu, baina ez... Bere estiloa, ez da hilea paindegire inoiz. Jon Asier. Teo eta bere arreba. Arreba txikia aurkezu zigun, liburu honetan. Ana Ainhoa. Teo udalekuan. Ondo. Jon Asier. Teo mozorroturik. Ana Ainhoa. Komodin erabiliko dugu. Eta trukean erantzun zuzen bat. Teo ume zain. Eta nor zaintzen dau Teok? Ba, Anaia Zarraren lanak egite ditu. Aurrez aurkezutako arreba hori zaintzen. Oso ondo. Jon Asier. Teo erosketak egitera doa. Oso ondo. Ana Ainhoa. Azken. Komodina. Azken erantzun zuzena daukagu.
Eta komodinarekin tabula zauentzat. Teo eta txagurra, ondo eta arpuntu. Oso ondo. Oh, etorri zen beste bat, Jon, Teo Oñatin. Oi, Teo goki. Zer da xoki. Teo, hartuko esu zuitxa gazaki, ni, Teo. Horita ditzetek, eh? Aneta inoa. Hirugarren, erronda, pertsonaia betaurreko dunak dira. Ondo pentsatu, Etna Moda, Carl Fredricksen, Harry Potter, Heidi, Monk, Vilma Dinkley, Walter White, Gepetto, Peppa Pigen aita, Nobita, Hiroshi Nohara. Harry Potter. Ezin bestekoak, betaurrekoak. Nobita. Handi, handiak, ondo. Walter White. Breaking Bad, ondo. Este horren osaba. Bai. Ana, Ainhoa. Peppa Pigen aita. Txerritxo, betaurreko duna, bai. Gepetto. Zondo? Pinotxoren aita. Bai. Jon Asier. Etna Moda. Ikusgarri tarrak filmeko traje diseinatzailea. Bai? Kalainoa. Carl Fredricksen. Up filmeko protagonista maitagarria eta... Naro Aider, hemen txe daukagu sailkapena. Bakarra, geratzen da, bakarra dan erantzun zuzena, asmatzen baduzu ez sailkatu egingo zarete. Hiroshi Nohara. Ez da zuzena. Zara, eta horregorik. Jon Asier. Vilma Dinkley. Scooby-Doo, telesailean. Ondo, ondo, horreita barkuntu. Eta marka aluak azken segunduraino lehian egon eta gero, irurundalaro gaita mar ordizian, naro eta ire remarka aluan, sortzion da irurogei, Jon Asier. Ane Ainhoa, lareunda berrogei. Naroa eta Eider, 11 garrenean, entzun ondo, zerikote honek, 11 saio egin ditu miluzen. Apazuet. 11 garrenean iritsi da azkena, 1500 eta 75 euro pilatuta. Ez dakit zuek ere bazen egiten, somatu diozuen, gaurko akaso azkena izango da, zegia da? Jo, saxofoia jo duzu, Eider. Zapia ere banatu diguzue. Bai. Urrezko saioa oparitu diguzue guri ere. Zuek pozik? Bai, oso pozik. Bai, ez da? Penakin, ja, bukau dalako, baina, bueno. Guztu da, indenakin. Amaika saio, segulako marka da, oso fin. Bueno, Naro Eider, bai, zelan sentitu zerete, hemen, bat, bi, iru, pasatu eta ez talako bardin, amaika egon zerete, geurekin, egun asko txudira. Oso, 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 bai, bai, oso, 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 ikusten ariko da, pantaliaz bestalde, txustar kuadrilla osoa ere. Bai, bai, bai. Da, eta bai, oi, agur bat gure kuadrilla, nik nera amona baita. Nera amona baita, eta Junek Madrietik ikuste gaitula baita. Ze, ona! Eta nik nere izu bat baita saludo barra bebe, zela sarra horrengo zait, orduan, gorane. Apa, gorane, musu bat. Naro Eider gauzatxu bat esan, oso zatxe gine izan dela, zuekin bidea begitea be bai, amaika saio esan dugu, eta azkenien horrelako maitasuntxuek sortzen die be bai, bikote beteren uta gure hartien be bai, eskerrik asko neska. Ez da zu, zuekin, elkarrik usiko dugu santana, tan, eh? Hori, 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 final aurrekoetan, bikote zoragarri, Jon eta Asier, Ane eta Ainhoa, gure emaginek, lortu dute jaurera egitea. Emagin eta mediku. Emagin eta mediku, hori da. Hori da, bien lana ezinbestekoa izan baita. Claro. Bueno, zuek pozik, ez da? Ez gutxitu beha. Ez, nola ba, nola ba. Ez ni atenditeko Ainhoa bidot. Bai, ez da, hori da. Depende. Ah, bueno. Kontuz, Momentuz ez. Principillos ez. Gauzak okertzen baiet, bai. Azkenean azaratu egingo gara, eh? Ez, nola ba, nola ba, nola ba. Zuek pozik, eroso, leku hartu dugu ya. Orain, eroso egotetik erne egotera, sokatira dator, soka bizkortzen hasiko da, beraz, bide batez, Jon Asier, nabarmen puntu gehiagorekin sailkatuta, Ane Ainhoa zuek lehenbizikoak erantzute. Ados, hartu balekua, sokatira eragoaz. A ver...
Denbora. Ekainaren 30ean jaio bazara, zein da zure zodiakoko zeinua? Libra. Kanzer, zein hiritan dago Artium Museoa? Gasteiz. Gasteizen, zuzen. Ze itsasori deitzen zioten erromatarrek Mare Nostrum? Mediterraneo. Zuzen. Atarrabian bazaude, zein lurraldetan zaude? Atarrabian? Ezkaia. Nafarroan, zein postutan jokatzen du Julen Martija pilotariak? Atzelari, barka! Bai, zuzen. Zenbat gurpil ditu triziklo elektriko batek? Hiru. Hiru, noski. Zein egunkaritan aurkituko dituzu Iker Markinezen errezetak? Berria. Berrian, ondo. Iruñaren ostean zein da Nafarroako hiririk populatuena? Tudela. Utera, ondo. Zein kiroletan aritzen da Naroa Zabala Hondarribiarra? Piraguismoan. Eskubaloian, zenbat sila baditu saguzarra hitzak? Lau. Lau, ondo. Zein da Boliviako hiriburu legislatiboa? Paso. Sucre. 80etik gora zein urtetan sortu zen lehen pendraifa? 87. 86an zenbat kolore ditu Pakistango banderak? Bi. Bi, ondo. Zein motatakoa da dirudizu aditza? Indigat. Aditz trinkoan, Gipuzkoako zein herritakoa da Altuna hirugarrena pilotaria? Amezketakue. Amezketarra, ondo. 40etik gora zenbat solairu ditu Bilboko Iberdrola dorreak? 41. 41, ondo. Zein musika mota egiten zuen Ramones taldeak? Rock. Punk musika. Ze herrialdetakoa zen Fernando Pessoa olerkaria? Ordizi. Portugalgoa, zein da Miren Amurizaren aita? Xabier Amuriza. Zuzen, nork idatzi du lurraz beste ipuin bilduma? Paso. Garazi Arrulak, zeintzuk dira Euskadiko Orkesta Sinfonikoaren siglak? EOF. EO? S. F esan duzu, EOS da. Zein iritakoa da Mateo Zikuta, abeslaria? Iruña. Gasteizarra, zein animaliaren esnearekin egiten da mamia Euskal Herrian? Ardia. Ardia, ondo. Zenbat errenkada ditu Greziako banderak? Hiru. 9. Zer da itsaso illa? Lago bat. Laku bat, ondo. Zein da Joyes filmaren zuzendaria? Paso. Elena Taberna, zein zen Vivaldi musikariaren izena? Antonio. Antonio, ondo. Zein hiritako edabidea da Hirutxuloko hitza? Paso. Donostiakoa, Berlinen 12 badira, zein ordu da Munitzen? 12. 12. Nola du izena Oñatiko Xup antzerki taldeko lagunek egindako telesailak? Beita. Beita, ondo. Zer erabiltzen da komikietan pertsonaiek hitz egiten dutena adierazteko? Bokadilloa. Ondo. Zein da La Furia rap abeslariaren izena? Paso, paso. Nerea, txantxibiri gabiltzanean, nongo kalian? Elorrio. Elorrioko kalian. Nola du izena Bilboko dokumentalen eta film laburren nazioarteko jaialdiak? Paso. Zinebi, zenbat egun dira 120 ordu? Bost. Bost, zuzen. Nork eratu zuen Errusiako alderdi komunista? Lenin. Zuzen. Bi mendiren artean tiro zaratatxua, sudurra itxiarazten duen tiro usaintxua, zer da? Fuskerra. Fuskerra, bai! Arrabatu baitu! Arrabatu baitu! Arrabatu baitu! Marra iritsi da! Ana, ima, ondo! Sokatira lehiatua! Bueno, lehenengo izatekume... Ondo! Lehenengo programa izateko, ondo, ez da, neskak? Etorri leku hartu... Urrengo nobeto, seguru? Hombre... Seguru! Bai, eh? Hombre... Bori ikusteko gogozte ongo gara! Hau, neskak! Adelante! Adelante! Jon eta Asier! Oñazi eta Zizurkil, finalera heldu gara. Ondo? Bai, bai, ondo. Fresko? Oso saio egin da, bai. Tenga behari naiz galtzamotzei eta erreparatzen, baina, eh? Hori da, sasoia, hola, gazetasuna! Eta trebezia ere bai, esan dakoa. Bigarren saioa, bitik bi final, jokatzera goaz. Eta gaur, Erne zenbaki borobila, zakuan, jokoan... Uf! 43.000 euro! Wow! Publikoak gaurre, txalo jokundu baina, aristokraten pare, nola bai. Franciscanas de Montpellier ikastetxetik, gau batu, eh? Gau batu, eh? Publiko dotorea. Atara aplikazinue, gure txien beti dugu baten bat berandu sartzen dena. Bai, hasi da dira. Hasi da. Atara, venga, denpori eitzen nabil, atara danok, bos lau iru hasiko gara lako. Ez dago aitzaki argia. Bai, Jon Asier. Kara, etxetik zerreza dan, aplikazioarekin, azkar-azkarrekin, eta... Eroso, bai. Zuentzat? Bueno.
Zaiatuko ba. Zuentzat horia, eta privilegio hor txegoti, eh? 43.000 euro arrantzatzeko aukera izango duzuelako. Jon Asier, ondo pentsatu gauzek, ia ezaguna egiten zaizuien kontu da, sorte honon non, eta gaur, zer eskatuko dugu? Streamerrak izan dira Twitch plataforman. Denbora. Aiora Mujika, bai edo ez? Iruñaztiz. Ibai Llanos. Ander Zubillaga. Gaizka Izagirre. Edurne García. Gartxot Unzain. Iratxe Aguilera. Zira Errantz. Ainhoa Azkue. Amankai Gaztainaga. Egiaztatu egingo dugu, egindako ariketa, 11koa jarri dugu. Eta 7 akats daude. Egindeko aldaketak egiaztatu eta 4 akats. Hobeto dugu. Egindeko aldaketak zuzenak izan dira. Segundoak. Jon, Asier, egin dugu, 11koaren. Ariketa, urrezko galdera orain. Urrezko galdera erantzuteko momentua. 11 hauetako bik, Irati filmean lan egin dute. Denbora. Zer? Dudak. Zalantza askorekin, baina harik eta egin dugu. 43.000 euro ditugu miluzteko zakuan. Eta lehiaketa bata. Eta lehiaketetan, sortea, alde edo kontra. Hortxe, egoten da. Egotekoa. Benga, Ibai Llanos. Streamerra, Twitchen. Bai? Famatu honetarikoa. Mundu mailan, pentsa. Aiora Mujika? Aiora probatxoa, izenarekin. Amankai Gaztainaga? Ez. Zuzena da? Aktorea, abeslaria, grisazta aldean ikusitzen dugu. Duela gutxe mantzuten azken kontzertua. Baina Twitchen, ez. Iratxe Aguilera? Ez. Iratxe Aguilera, kainakai? TikToken, askotan, baina Twitchen ez. Edurne García, bai! Eurovisionen parte hartu duen abeslaria Twitcheko zuzenekoen munduan murgildu zen 2021. Ainhoa Azkue, bai! Zuzena da? Nebukai izenarekin aritzen da. Bideo jokoen munduan, murgiluta bai. Gartxot. Gartxot Unzain. Streamerra Twitchen, bai? Ez da zuzena, Gartxot Unzain, Gau izen artistikoarekin aritzen da, abesten, dantzan, artista sekulakoa. Twitchen ez, Iruñea Astiz, bai, streamerra da, Arkakuso izenpean, Ander Zubillaga ere bai, musikari gitarjole tolosarra,
Gaizkaiz Agirre ere aritzen da talk show podcast munduan, eta azken akatsa Zira Errantz ez da, ez da streamerra. 150 €. 300 dagoeneko, 1000 €. Bi egunetan, Jon Asier, oso ondo. Gaurko 150-ak, 1000 € baitxik aldatzen dizkizuet, bai? Espero, a ber. Urrezko galderaren erantzun zuzena beharko genuke horretarako. 11 hauetako bik galdetu dugu, Irati filmean lan egin dute. Gaizkaiz Agirre, jarri dugu. 1000 € jokoan, erantzun biak beharko genituzke horretarako. Pausuz, goaz, Gaizkaiz Agirre, bai? Nahi bai, Gaizka! Bai. Arduruk, eh? Zira Errantz, Edurne Azkarateren aktore espezializatua izan zen filman, eta Mankai Gaztañaga aktorea noski baiet. Hau bat, Jon Asier, hau batzue! Bi saiotik bi final, eta bietan 150 €, 300 € nera. Egon da izuela, 6 horretan, hau pabaikote. Oso ondo, bueno, etxien gaur bai, jarri dituzu, marka guztiak eginda, badatik gaboro gurekin zaudetela, eta asko eskertzen dizuegu. 6 horretan. Gerrik asko.